Bereiziarren bakoitza bere aldetik, ezagutzen da jantzi direla zazpiak goial batetik. Guraiziakin bereiziarren bakoitza bere aldetik, ezagutzen da jantzi direla zazpiak goial Bueno, saioaren amaieraldera iristen hasita, esan dugu, hasieran libreko ofizioak eta badauzkala Zarrigazte honek beste ezaugarri bat edo izan daitekela, ariketa bereziak edo egitearena, pare bat ekarri dizkizuet. Lehen bizikoa laurontzat, atzekook irazuri kantatzeko ariketa. Ernest Shackleton, izeneko esploratzaile bat irlandarra izan zen, 19. mende amaieran, 20. mende hasieran, eta bere ilusio nagusia edo bere proiektu nagusia zen Antartika gurutzatzea. Orain dela, justu da 10 urte. 1914 urtean, eta honako iragarki hau jarrizun, egunkarian, kuriosoa da iragarkia, irakurri ingo dizuet, saroik itzulita. Bidaia arriskutsu baterako hautagai bila gabiltza. Soldata txikia, hotz izugarria, hilabete asko erabateko ilunpean, arrisku etengabea. Ez dago ziurtatua salbu itzultzea. Bidaia arrakastatsua bada, ohorea eta aitortza. Hori da iragarria. Irazu Shackleton izango. Bidaiaren antolatzailea iragarki hau jarri duena egunkarian, Ernest Shackleton. Eta beste hirurok irakurri duzue iragarkia eta pentsatu duzue, jontxo, hauxe niretzako proiektu ederra. Beraz, Jesus Mariri, Shackletoni, esan behar diozue, zer daukazuen eskaintzeko Antartika gurutzatzeari, zer daukazuen proiektu horri eskaintzeko, eta gero, Jesus Mari, zuk ikusi, bat hartzen duzun, 2 hirurak inorrez, banan-bana aurkeztu zuen proposamena, eta zuk erantzun bakoitzari. Banaka, bai. Zanioa, larilaro. Berak esan duen. Ilunpea eta hotza jarri du, tokatu oizait tarteka, ezer ez dela berez ziurra egon behar dela alerta. Nik onartzen dut autanazazu ara egiteko buelta, bestela ere ohituta nago autonomoa naiz eta, bestela ere ohituta nago autonomoa naiz eta. Antartidako izotz zuritan, labaka
Horrak pauso zitala, baino ez dakipa eraman hori, litzake txarrena ala. Itzuli eta prentsaurrekoa, noski behartan bezala, seguru nago argazkirako gainetik jarriko dala. Seguru nago argazkirako gainetik jarriko dala. Naiz eta zure proposamenak ez duen zentzu askorik, amorototik ateratzeak igual ondo egingo dit. Gainera lagun batek esan dit, benga ez dago potrorik, ta potrorik ez baina indarra badute obario bik. Ta potrorik ez baina indarra badute obario bik. Arrazoi dezu obario bik, ez daukate indar pixka, ze Shacklestonen koska biloiek dabiltza nahiko erdizka. Baino garazi eramateko, ezin ninteke arriska, ze Antartida bihurtuko du Republika Sozialista. Ze Antartida bihurtuko du Republika Sozialista. Dakit igeri dakit arrantzan maite dut itxas librea. Sartu nazazu zure barkuan hartzazu nire idea. Eta parean glaziarren bat balegoa diskidea. Kantatuko dut zehoze eta argituko da bidea. Kantatuko dut zehoze eta argituko da bidea. Bidea zenbat argituko dun, ai harrituko zaituzte, gure Julio Zaldibiako korista haundi ilustre. Esplikazio batzuk behar da, nastu eingo gera laiste, soilik ahoa mugituko dut aizketa nahi dala uste. Soilik ahoa mugituko dut aizketa nahi dala uste. Eta zuei horriztxo hauek eta bete aurretik, betetzeko eskatu aurretik, azken ofizio bat, hau ere berezi xamarra, jarriko izuet Julio eta Garazi. Zue biok, euskararen inguruko taldeetan militatu izan dezue beti, eta zuen bileretan, behin eta berriro ateratzen dira gai jakin batzuk, ez dakit, erabaki politikoak, administrazioa, EITB-ren hizkuntza politika, gaur ere elkartu eta horretaz hasi zarete zuen bilera. Hori da gaia. Baina eskatuko dizuet, gai horri buruz kantatzeko lexiko jakin batekin. Eta lexiko hori izango da, ilapaindegi eta estetika zentroetako lexikoa. Hau da, jarritako gai horri buruz kantatzeko eskatzen dizuegu, baina ilapaindegi eta estetika zentroetako hitzak eta lexiko hori erabil. Azken aldi luzean, ala eta hola ebazpen judizial,
Polizi kontrola euskalduna bihurtu dute espainola, lehen kaixo genion eta orain hola, lehen kaixo genion eta orain hola. Euskal purista batzuk lehenago ginen gu, eta nahiko nuken horretan mantendu. Naiz erderakada hoiek behar diren kendu, nire ustez pila bat estilizatzen du, nire ustez pila bat estilizatzen du. Hola da revista bat, entenditu bedi, azken aldian baina, juez da legedi denak aurka datozta, ingurua geldi, ez alduzu sumatzen, kresta gutxiegi, ez alduzu sumatzen, kresta gutxiegi. Guztiz onartu dugu beraien dikea, ontzat ematen dute, hauxe jakitea, baina gero kostatu, berbaz jardutea, eske asko eramaten da hori egitea, eske asko eramaten da hori egitea. Gaur ez da lehen bezala, harririk astintzen gaur pankartan ez gara, hainbeste ipintzen gaur ez gara lehen bezain, sendoa legintzen agian ari zaigu, ilea urdintzen, agian ari zaigu, ilea urdintzen. Euskeran egoera dago erdi-purdi, ta nola gauden galdez etorrita guri. Nola esango dugu bagaizki urduri, kolore pixkatekin polita dirudi, kolore pixkatekin polita dirudi. Asko kostatzen zaigu, gauzak adostea, akabo lengo iraultza, ta gudalostea. Berreskuratu behar badugu ospea, onena da hilea alzero moztea, onena da hilea alzero moztea. Nik konpartitzen ditut zure iritziak, euskerarenak dira, hain kontu bitxiak. Gaur zerbait behar badu euskeran biziak, dira kresta altuak kolore biziak, dira kresta altuak kolore biziak.
Orain gairik ez dela, soltatu gaitezen, soltatu gaitezen. Eta horretarako une hoberik etzen. Gai librean zaila da, gai bakarra heltzen. Ai Maria Luisa ere hasi gogoratzen. Jose Mari egoki jardun da gai jartzen. Jose Mari egoki jardun da gai jartzen. Taira zuri gustatu zarraren papera, zarraren papera. Igual onartu behar zarra dela bera. Gazteen aiz izango hemendik aurrera. Naiz gazteen arropak ekarri soinera. Ezer ez da konpontzen eginda atzera. Ezer ez da konpontzen eginda atzera. Zartzen joateak ez du ezer txarrik, ez du ezer txarrik. Zu ere alazoaz gezurrak alperrik. Gazterik ez legoke, ez balego zarrik. Gauza batzuk ez daude aipatu beharrik. Pentsa mikro bat dauka beretzat bakarrik. Pentsa mikro bat dauka beretzat bakarrik. Irazu jarri dute mikro bakar baten. Ta mikrortatik ez du gauza honik esaten. Bere tonua beti altu da izaten. Barkatu teknikoak ez zaitu jasaten. Aizue edozein ez da Shackleton izaten. Aizue edozein ez da Shackleton izaten. Nik ikusiko nuke takoiak jantzita, takoiak jantzita. Lasai hilko nintzake hori ikusita. Nik lehen edukia det berarekin zita. Ordun nengoke zure parera iritsita. Bitakoita bizapi zeirudi polita. Bitakoita bizapi zeirudi polita. Igual tokauko zaizu zapia janztea, zapia janztea. Hortako entrenatzen hobeda astea. Korapiloarekin nolako nastea. Zapidunez ta bera baizik ta bestea. Ez dute zer ulertu nolako nastea. Ez dute zer ulertu nolako nastea. Ilea tapatzea ez litzake traba, ez litzake traba. Pelukeriko hitzak gerorako laga. Que me dices irazu honen azu zara. Hemen askon aldean ile ona daukaba. Batzuk gutxi joan dira pelukeriara. Batzuk gutxi joan dira pelukeriara. Juliok ere nahi luke pelukerin salta, pelukerin salta. Neri amak egiten dit korte bat aparta. Pixka bat zarkitua korte hori baita.
Ta metxa batzuk egin itzazu atalka. 6 bat txapel badauzka, zapitxo bat falta. 6 bat txapel badauzka, zapitxo bat falta. Nik kortea hoixe dut, komuniokoa. Ta hori izateak eman du jokoa. Zure buruarentzat haze piropoa. Aurrera esan leike matrimoniokoa. Garrantzitsuna zer da nere gustokoa. Garrantzitsuna zer da nere gustokoa. Egoki etorri zara zu moñorik gabe, Gantxo bat ondo jarri behartzen alare. Ta tente aritu da ane aldez alde. Garbi esan du naizula zapiaren jabe. Zapia horri ikusteko guztiok pres gaude. Zapia horri ikusteko guztiok pres gaude. Baina zapiarentzat hau aldalekua. Ez hori da lekua ondo prepatua. Izena esateko noiz da momentua. Nire ustez orain da une perfektua. Hau nun iganderako entrenamentua. Hau nun iganderako entrenamentua. Idazkariak ekarri digu, gaurko akta, eta gaur epaimahaiak hala erabakita, alegia zuek, hala erabakita, 2024 urteko 7. zapiduna Julio Soto Ezkurdia. Beraz, azken agurren aurretik, iazko zapidunari eskatuko diogu, zoazte, Jesus Mari eta Julio, eta animo bioi. Azpitzik goitzik edo ze. Ja. Ega. Hori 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 da. Dona komenteten da. Hauxoa, urtengo zapigazteak eman diguna, aseran esan bezala, eskerrik asko, zapiak batekoei, elkartekoei, lanean aritu zeraten guztioi, nire partetik Saroiri ere bai, gaiekin hainbeste laguntzeatik.
Eta azken aurrekin bukatuko dugu, hasi dadila iazko zapiduna, eta bukatu dezala aurtengo zapiduna. Gustora egon gera arratsalde guztin, bersoz bete nahiean erdi eta iskin. Nola gure Juliok guztiak dakizkin, gaurkoan Naparrora joan zaigu basktin. Ta urte oparoa zapiaren azpin. Mundua koloka dago, boterez ebakia, pentsa gizonen arteko, Plaza Andre dardartia, pentsa kuadrilla egun bat, parranda aitzakia, nor da esageratua, ta nor da basatia, norberak erabakitzen du bere lubakia, ta hain erosoa bada zure mundu zatia, akaso zuk daramazu begietan zapia, begietan zapia. Zapiak hartu du merezi zuen partea, hau bertsoa da eta zurea artea. Eskerrik asko gutxitxo da esatea, oraindik bada merezi duen jentea. Eskerrik asko gutxitxo da esatea, plazerra izan da ume moko izatea. Ze bazkari ta ze berso saio, ta ze koruko kontzertu. Eskerrik asko zuri zaldibi, hau nola bersoz edertu. Pelikotenak erakutsi du, gugan dagon ze desertu. Ze isiltasun duna nahi diak, ta zenbat garen okertu. Ez dakit askok feminismoa, egoki dugun ulertu. Pin morerik ez behar dena da, deseraiki eta lertu. Txapelak kendu ditzagun eta izate berriz agertu.
seinale ona da egotea, gizon bat